Izan zen 20 urtekin eskola bukatu, Donostiko sukaldaritza eskola, eta, bueno, aukera izan genuen, kanpora juteko. Orduan, eskatu nuen Bulli jatetxera jutia. Udara hortan, 3 hilabetetarako bakarrik, berez. Ekaina bukaera baten, autobus hartu eta Gerora nuntzkun nintzen. Hor, aurkitu nintzen, lehenengo egunetik flipatzen hasi nintzen ze egia zen entorren hemengo jatetxetan ere ibilian nintzen, eta, bai hasi nintzen jatetxe tradizionaletatik, pizka sukaldaritza hori da egiten zutena, ez da. Eta, ara iritsi nintzenean izan zen sumun bezala, eskainen. Kreatiboetatik kreatiboena, ez da. Eta, ni gustatzea bat jatea, eta batez ere, gustatzea jendeak janarekin elururatzea, ez da. Eta orduan, ikusi nuenean tortilla de patata behar genula, eta enplatatzera juntzianean kopartu zutela, jarriziala tipula sartzen, arrautza sartzen, eta patata aparra jartzen, ezan nun, baina noa etorri nahi. Noa etorri. Eta orduan, ikusi nun, han gauzak desberdinaziala, jatetxe hortan. Eta area junitzen, 3 hilabete otea, zenba denbora honitzen azkenian? Azkenen 4 urte. 4 urte bertan, Oida, bai. Jope, ona. Eta orduan gogu hartu joan, ez da, zenba gauza, han kiston bereziaek, 6 hilabete bakarrik irikitzeu, jatetxia. Eta beste 6 hilabete ukitzeu itxita, baino ez geldikan. Baizik eta urrengo urteko kartako plater guztiak berriak iten. Hortan neba ibiltze zinan zu orduan, urte guztia pasatzen zinunan. Gero, pare bat hilabete edo etortzen nintzen nuenera, eta gero aukera ematen zigun. Zer nahi duzu egin neguntan? Negu batzuk, itzuli nintzala Barcelonara imazet, han geneukagun laborategira. Hori da, gauzak pentsatzea, probak egitea, gure izan ziduten. Hartu zazue, hor dauden barazkeak eta egin zazue zerbait. Eta hor juten ginen, eta gauzo horietatik gauzak gertatzen zian. Fijatu zaitez, behin, han, Kalamoño jen geun denean, atxaldeko ordutxo bat genukagun pixkat lasaitzeko, deskantzatzeko. Ziginan pinutako pina batzukin jolasten. Eta etorri zan ere lankide bat. Pinutako pina gogorroiek. Pina gogorroiekin, ziginan, hori txoruan egiten, bakizu, azkenen. Eta, hartuzun pina bat, eta erriti moztuzun, eta izoizun. Hemen pinoiak ditu, baina, kaio, pinoi, xamurrak edo txikiak, hasi ginen zuritzen, eta, hori, pinutako pinoiak atatzen genitugun, baina, karo, ziran gardenak, Pinaziak, pinazi txikiak, eta hortik, plater bat atatzen zen. Ikusi, edo zer gauzetatik baliozun, han, plater atatzeko. Ikiztona, Bullik zekaken gauzak buruan, Adrian edazkanak, beste mundu bat, ez da? Han, nik, denetarekin... Hau, mosteko dira, hauek egosten jarriko ditut, ez da? Hori da, nahi baituzu kaskatu pixkat, eta jarri... Bale, talde bat tingo, irakaslea izela. Kaskatuta, almidoi gehiagiateako zailo, komeni zaigu berez hobeto da ez kaskatzia, zer deko hobeto? A ber, almidoia krematasun punto gehiago mango dio. Gehiago? Bai. Eta bestia masakote hori geratukoek. Hori da, azkenen, almidioiak enduta, nik ikuste, segun ze gauzetako, patata lehorra bezala geratzen dara. Adibidez, patata tortilla egiten denean, normalena, o tradizionalena, patata moztu ondoren, sartzen bada uretan, zer gertatzen da? Almidioik indu, eta gero frigitzerakoan, geratzen dala, ez dala, hola, bigundu edo xamurra geratzen edo, esan ezagun, ez da? Oso lehorrago... Lehortuitek. Hori da, frigitu nahi badezu, garbitu dezakezula, ez da? Adibidez, chipsak egiteko, garbitu behar dituzula aldiz. Patata, hori da. Baina nik nahiagoet, kaskatu eta ez garbitza asko. Hori Bullin histori, bai, no? Lau aldiz garbitu berdia patatak chipsakin alizateko? Hombre, asko garbitu berdia, askatuta eta hola urruskaria geratzeko. Hori esan dekela, nik hemen bol baten, chipsak jungo nahu mosten, da uretan jarriko izkiago, ez da? Bai. Bueno, eta Bulli, zuen zinen area itxizun arte, ja itxi olenu etorri zinen honea, o nola izan zan zure bilbidia? Begira, nire esperientzia. Ja, hasi nintzen, udara hori edo, lehenengo denborali hori egin ondoren, zer gertatu zen. Ja, urren urten itzuli nintzala, ez da? Nik, bigarren urtea izango zen ja, 21 urtekin, ez da? Eta ni, falta motatzen pixkat, hemengo jendia, lagunak, familia, batez ere, ez da? Eta orduan, bigarren demoraldia ja ia bukatzen zijoanean, Ferrani esan nion. Ja, elkartu zigun, jakiteko urren urtean zer nahi genuen egin, eta esan nion. Haizu Ferran, ni ja, familia falta motatzet, nahi zitzulik urren urten. Ez. Eta, bale, ondo da. Baina gero, etxea jun, pentsatzen, amari deika, ere, eta hau esan diot. Baina, zerretik esan diot zuri? Eske, falta motatzen zaitu usted. Baina zer egingo ez du hemen, hori bilita, ez da? Nibel horietan edo esaten zuen ibilita, eta
Jo, errazoi dozu ama. Urrengo biztean jun, eta Ferranen gana jun izan, eta izu Ferran. Urrengo urtean kontatu nerekin, eta gero beste 2 urte gehiago geratu izan. Bai. Ai, ama. Eta hor, beti postu berdinean ibili zinean, ze leku betetzen zenun bulin bertan? Begira, ni, gauza hauetako, niri egia zan, sukaldaritzak asko bete diteza. Eta betetzen nau ere, ez da, egunero. Eta orduan, apuntatzen nintzen edo zertara, ez da. Eta orduan, 4 urte hauetan, partida guztitatik ibili nintzen, eta pentsa ere, azkenen, nire jaiegunean ere gustatzen zitzaidan, sukaldaritzakin zer ikusia zuten gauzak egitea edo azkenen han herrian lasai ibili ordez, juten nintzen erosketako gizonarekin, Barcelonara, erosketak egitera. Iaizi, artista. Eta orduan ere, beha gaixo ozten zenean, nahi bidaltzen ziaten Barcelonara. Hola, furgonetakin, venga, zaitezu, eta gaur ekarri, jabanekin ze lekuta juten zen, así que ni apuntatzen izan edo zoreta. Artista,